Bueno, ba, nina naiz, eta arte derrak ikasi nitun, e, Matilde eta Burbujaren proiektu honetan ilustatzaile bezala lan egingo dut, baina, bueno, aldi berean baita antzesten. Ni silia naiz, e, aktorea, eta, bueno, ba, zuzentzen ere goten naiz, antzerki, antzerki munduan, eta batez ere idazten. beraz proiektua has izan liburu modun, ez? Gu elkarrekin harremanik ez geneukan, baina momentu batean ba Silvia e, ni gana etorri izan, ze nire lana naizun ba ilustratzaile bezala, ez? Bere historia, berak idatzetako historia ilustratzeko eta hasi ginean elkarrekin lanean eta horretan ba, konturatu ginen, ba, zeru gehiago alge nula egin, ez? Bera aktoreza denez, ni ilustratzen una, nula, ba, agian ba, zerbait elkarrekin sortzea. Gu momentu honetan laborategi moduko bat egiten ari geha, ze ezkenekin ondo nola uztartu bi gauzak. Gure erronka zen, nola uztartu bi disiplinak, papera erabili gabe, ze antzerkian ikusi ditugun beste gauza batzutan bai gertatzen dela, bueno, ba, aktore badagola, e, ilustratzaile badagola, baina modu batean ez diela erabat uztartzen. Agian proiektatzen, e, kasu honetan, bera Matilde, protagonista, ba, proiektatzen Matilderen gorputzan, ez? Da, bere gor gorputza hartzea, gero baita bera ber gorputzarekin margotzea eta bideratzea nire ilustrazioa, ez? Eta aldi berean nire kolorea edo nire trazoa bideratzea berak egiten duna edo antzesten duna, benetazko fusio bat sortzea.